Arretxinagako baselizan, leku mistiko eta sorgindu honetako arkaitz erraldoietan barrena, doinuak, koloreak eta zaporeak dariola, sortuko da misteriotsu, liluragarri, hiruarri. Ekainaren 5 eta 6an, musikaren erritmoek, irudien dizdirek eta sukaldaritzaren sarmak beteko dute Arretxinagako espazioa, ilunargitan. Iraganetik etorkizunerako ibilbide erakargarri eta zirraragarria proposatuz. Hiruarri ikuskizunaren menua, Pantxo Bedialaunetaren miniaturazko sukaldaritza, Prefosta eta Unanue Kamara Koralaren doinuak, eta Mikel Alonso eta Yolanda Izagirreren irudiak. Ekainaren 5 eta 6an, Markina Semeingo Arretxinagako baselizan, gaueko 10 tardietan.